Baskazaneko hilarrietan gira. Sokontan ezarreik izan dira hilarri zaharrak. Hilarri biribilak, zenbait. Baina, gauza bat erraren nuke, ardura erraiten ez dena, eta bakarrik ene iritzia da, ene ikusmoldea da, eta aipatu dut Elizan, Eliza zer den. Eliza kosmikoa dela errandut. Mundu eta Bibliako lehen liburuan, idatzia dela hastean, jainkoak kreatu zituen zerua eta lurra. Bi elementu horiek eta ezarri dira Biblian. Bi elementu horiek den guzia hartzen dute. Eta beraz baten, lurraren ikurra, seinalea laukia da. Eta zeruarena biribila da. Eta bat bestiaren gainean dira Elizan. Bada, murruak, lurra, laukia da. Eta ganga, sabaian nahi bada, biribila da. Urdin estinatua da, izarrekin da. Beraz, hor garbi-garbia mundu tipi bat, kosmos tipi bat eginda Elizan. Ene iduriko, hilarri biribila gauza bera da. Ikusten dugu, biribila zerua eta laukia beherean. Beraz, kosmikoa da. Eta ez da bate harritzeko, lehen monumentu guziak kosmikoak ziren. Eta Eliza hortik gintzauku. Gero, hori ez dut beste niune ikusi eta ez entzun, baina ene iduriz horakoa da. Behar bada, hor bada, zerbait zilatzeko alderdi horterat. Nola den, monumentua kosmikoa dela. Lehen, denak kosmikoak ziren monumentuak. Eta Elizak hala dira, jakina, eta gero, ba Egiptuan, ba Grezian, eta ba Palestinan eta Guzietan, Mesopotamian, gauza bera ikusten da, kosmikoa. Eta zergatik ez, nuntik ez hemen. Hori, hipotesia bat bezala emaiten dute. Hori bat, beste gauza bat, jendek lehen kristinuek hemen eta beste lekuan hitzetan, Frantzian eta hementik biziki urrun, nola nahika ehortzen ote zituzten jendeak. Ez. Bizik kasuidez ehortzen zituzten. Eta lehenik ikusi dugu Elizanen barnean ehortzen zituztela. Zeren jendek nahi zuten jainkoaren etxearen barnean ehortziak izan. Horrek simuluaren bidez erraiten zuen hemen jainkoaren etxean niz, erran baita zeruan niz jadanik. Hori bazen, azkarki bazen hori. Barnean egoiteko eta barnetik atera direlarik jendia biziki kexu izan omen da hemen 8. mende azkenean. Eta ez da harrizeko hola zen mendeetan, eta hoi kanpo zarrizitu zen. Baina kanpoan zirenak, zeren baitziren kanpoan, ez ziren herriko etxe guzien hilobiak zartzen ahal Elizaren barnean. Eman dezaun, hirietan, Don Ibane Loizunen konparazione, hori, eta baziren 500 tomba hori badakigu, zeren miate izan baita, baziren 500 numaitan, 500 hil eta tomba, Elizanen barnean. Baina, hiria handiago zen, eta inguruan ere baziren hilarriak. Ez ziren nola nahik azarriak, iruzki alde azarriak ziren lanik, hori bat zen, eta gero beste gauza bat ere bazen, guretako puskaut bitxi egiten duena. Garbiketak
importantzia handia zuen. Jainkoaren aintzinen agertzeko garbi behartzen agertu. Hortako egiten zelenik eta batailua garbiketa zen, gero, zen sakramendu bat berezia hortako, eta penitenziako sakramendua, eta bioz berritzeko sakramendua, eta konfesioa, nahi demezela. Garbiketak importantzia handia zuen. Jainkoaren aintzinen agertzeko garbi atera behar ginuela. Eta orduan, garbiketa zertzen, ura, ikusitugu bataioan, ura isurtzen zela, bataio eta obraren gainerat. Baina, hil eta gero, ideia bera jarri segitu da. Kanpoan, nun zuten jendek maite sartzea beren hilobia. Harritzekoa da behar bada, Elizako itasura enpian. Sartzen zituzten, murriarik unat, leku hobeenak, hilarrietan, kanpoan zirenak, Elizako itasura enpian ziren. Zeren, zerutik erortzen zen euria, Eliza teliatean gainean kontsekratzen bezala zen, garbitzen bezala zen, eta erortzen zen itasuraekin, uraekin, tombaren gainera. Eta lurra baitzen, ez baitzen holako tomba, sartzen zen hura, eta hila, nahiz eta hezurri bezietzen, garbitzen zuen, garbiketa egiten zuen. Eta jendeak sineste hori bazuen zerutikako hurak garbitzen zuela, eta ono garbitzen beharra bazutela, eta garbitzen zuela zinez. Eta hori, ez zen bakarrik eskolerrian, hori zabaldua zen, giriston eta songuzian. Bada etxempluat biziki polita, enezat. Eta hori da, landesetan da, peroratek hamerian, erdiaroan, eta hango bizkondea, eta pei dort hortako bizkondea, eta komentu batean, Benediktanuen komentu batean ehortzia zen. Elizaren erdian zuen bere hilobia, zen hor nahi, eta beraz lurretik, azaretik pusa goiti, eta eta itxura ere gainean zuen, eta tomba edera zen. Eta han nola egina izan zen tomba hura. Indusketak, miaketak egin dituzte, duela berri bat urte egin dituzte. Zeren, iraultza demoran, profanatu izan zen tomba hura. Eta puskaz zikindua, eta harri puskaz tapatu izan zen. Eta denak kendu dituztelarik, ohartu dira, erizan zen tomba, eta goratasun erditan bezala, bazen tuio bat, bazen ura heldu zen, bazterreko sorgia batetik, eta tombaran beste muturrean, bazen ateragia beste tuioa. Gorpuza sartzen zuten, eta larru baten barnean, josten zuten larru baten barnean, sartzen zuten burdina batzuen gainean, hilobiaren barnean, xuxen hura heldu zen lekuan, eta hura atertzen zen lekuan, eta eurite guztietan, gorputza, bere larruaren barnean, uraren barnean zen. Garbiketa. Eta udan konparazione, ura jeusten zen, apala zen, ez baitzen gehiago hurik heldu. Eguntxe bat iten zueneko, bere ala ura heldu zen, eta berriz ere garbitzen zuen. Eta hola, eta urtetan hola izan da. Eta jantzien hezurrak, gorputza ezestatzen zelaik, hezurrak erortzen ziren, pixka, zeren grila bat baitzen, grila baten gainea baitzen gorputza, eta harrapatu dituzte gorputzen hezurrak, hamos bat eta zera jenden hezurrak ziren, 2 mende eta erdiz ehortzei zituzten han jendeak, bizkondeak. Eta han harrapatu dituzte, eta profanatu izanagatik, zeren izana baitzen ehortzen baizituzten, ez dakinik urreria nitzekin,
aberatsa ziren. Eta orduan, 18. mende azkenean, izan ziren ohoinak, xeatu zuten tomba, hene hasteko hanzola baitzien. Hori beste gauza bat. Erran nahi dutana da, hilobianen bernian ura nahi zuten, garbiketa nahi zuten. 20. mendean, ni hori gertatu zaut, eta herri batean, norbaitek erran daut, mera berak erran daut. Gaut eta prozeurat eta alako handere batekin, baizik eta tomak egintu, herri guzirako, eta haren tomain zolan hur sorta bat bada. Eta hua behar dut, hantik kendu. Eta behar dut toma berriz eta arrainatu behar dut. Huai, tomak idorra behar du izan. Alderantziz, uraren balioa osoki galdu da. Hori erran nahi dut. Eta nola gure jendeak ura nahi zuen garbiketa egiteko. Eta gure herrietan hola zen. Eta soiten bali maduzu Eskola Herriko herri zenbaitetan, toma zaharra ikusten direlarik, ikusiko dituzu lerro. Eliza murruari harat. Itxasu, adibidez. Itxasu, eta beste bat zure ikusi, itxasu. Eta itxasu, hori da, denetan hola zen, denetako usaila zen. Gero ez zuten denek xantza hori. Bentzkoan bat zuen, emetxe zirenek, hantxe zirenek, untza ziren. Eraiteko, gauzak nola aldatu diren, ideiak nola aldatu diren. Giristinen ideiak eta uraren, eta bataioaren, eta beharra, eta nahia, eta garbiketaren egiteko, jainkoaren izinean, garbi agertzeko. Eta garbi bizitzeko ahalaz. Hori zen, eta gure hidarrietako simboloa eta simboloa biziki ederra zen. Gaur egun eta harritzen gira hori intzuten dugularik eta gura esaia bezala hartzen dugu. Ez zen hola, ez da hola izan. Eta hori biziki zabaldua zen eta Frantzia guzian, Alemanien ere ba. Giristinotasun guzian hori bazen eta beti bataioaren erreberritze hori zen. Bataioaren erreberritzea zen. Bataioa aurra zelaik, gero bizian bekatuan bizi dena bekatu gira, ura, bataioa berriz. Bizi guzian bataioa, eta gero ere, hiro onduan, berriz ere garbiketa. Hori zen eta orduko nahikaria.